Errentaren gaineko zerga, berez, ongizate estatua eraikitzeko elementu funtsezkoa izan da Mendebaldean. Zerga progresiboaren bidez, errenta handienetik errenta txikienetara baliabideak birbanatzen dira, eta gizarte desberdintasunak murrizten laguntzen du. Hala ere, mendeko bilakaerak ikuspegi konplexuagoa eskaintzen digu. Soldatapeko langileen proportzioa biztanleria aktiboaren 90%ra hurbildu da, eta horrek eragin zuzena du zerga progresibitatearen ondorio soziologikoetan. Gaur egun, ekarpen handienak soldatapekoek egiten dituzte, eta ez bakarrik errenta altukoek, bestalde, zerga horren efektuak pertsona eta soldatapeko geruzen arteko banaketa politiko eta ideologikoetan islatzen dira. Hartzaile garbiak eta ekarpen egile garbiak banaketa hori ezkerra edo eskuina bezala interpretatzen da, eta, epe luzera, progresibitate fiskala soldatapekoen barruko zatiketa politikoaren elementu bihurtu da. Hala ere, progresibitate fiskalaren bidezko berdintasunak mugak ditu. Lan erregulazioa, sindikatuen indarra, enpresa publikoak eta partaidetza publikoak dira, errenta berdintasun handiagoa lortzeko beste faktore funtsezkoak. Aldiz, enpresa eta autonomoek kenkari eta hobari fiskal gehiago dituzte, eta horrek soldatapekoen errenta ertain eta altuetan berdintasun faltsua sortzen du, hasierako sozialdemokraziaren helburuetatik aldenduz. Azken finean, ezkerreko soldatapekoen eta eskuineko soldatapekoen arteko banaketa da, beharbada, sozialdemokraziaren eta ezkerraren akats estrategiko handienetako bat, eta elite korporatiboen estrategia eraginkorrenetako bat. Hau ulertzeak erakusten digu zerga progresiboaren praktika ez dela beti nahikoa gizarte berdinzaleagoa lortzeko. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.